Kerman kiroldegian. Hartuko naiz. Venga, tira, Kerman. Zuk al duzu. Bestek kirola egiten badute, zuk egin dezakezu. Apa, kaixo. Egunon. Esan didate gimnasio honetan aukera zabala duzuela, eta hemen kirol ugari egin daitezkeela. Ondo esan dutxu, Ondo esan dutxu, segur zer gurago duzun. Dekogu betiko salie, makinakaz, gero spinning, pitball, pilates... Zenbat gauza, ezta? Bai, nik ikusten dut hemen zuek osasuntxu zaretela, uste dut hemen ezin daiteke erre eta ezin daiteke edan. Hemen ezin dezizuen ez, gero bai. Tabernan bai, hemen ez. Hemen ez. Haitzu, eta bizita dezakete gimnasioa? Por supuesto. Erakutsiko didazu? Por supuesto, etorri. Kiroldegian ze egin daitekeen eta zer ezin daitekeen egin azaldu diote Kermani. Baimena, zein ahalmena adierazteko hortaz, honelako esaldiak botatzen ditugu. Kerman kiroldegira joan daiteke. Bisita dezaket kiroldegia? Debekua adierazteko berriz honelakoak. Kiroldegian ezin daiteke kaleko oinetakoekin ibili. Bueno, Kerman, bau da, salie, ikusuz makinak, bai, mankuernak, Bai. Aizu, nik osasunari eta irudiari garrantzi handia ematen diote. Bueno, gainera badakizu neskak beti fijatzen dira giharretan eta volumenean, zuk badakizu. Eta norberak, ez da, ikusi behar dau ondo bere burua, ez da? Bueno, baita. Gimnasioa ze ordutik ze ordura egoten da zabalik? Goizeko 8:00-etatik gabeko 9:00 arte. Oso ondo, 8:00-etatik 9:00-etara. Gero daukazu monitorea. Monitorea? Oso ondo, eta monitorea ere egoten da goizeko 8:00-etatik gaueko 9:00-etara? Bueno, hartzen dau atsedenaldi bat, erdi zen, bai, goizeko arratsaldez dago. Aizu, orduan egongo da Rambo bezala. Bai, bueno, nik ezin dute, nik bakarrik etor naiteke ordu batetik ordu 2:30-etara. Orduan, ni Rambo astu. Kermanek orduak errepasatu ditu gaur kiroldegian. Instalazioak ze ordutatik ze ordutara egoten diren zabalik. Goizeko 8:00-etatik iluntzeko 9:00-etara egoten da irekita kiroldegia. Eta Kermanek ordu batetik ordu 2:00-etara bakarrik joan ahal izango du. Asteburutan ere zabaltzen duzue? Etor naiteken igandetan? Igandetan ez, zapatutan bakarrik, eta goiz ez. Bueno, dena dela, ni ezin naiteke etorri asteburutan, ni asteburutan saiatzen naiz beste kirola egiten, zuk ulertzen, Aizu, eta zuk asko ligatuko duzu, ez? Ligatu daiteke kirola egiten? Ez asko, saiatu miko zu. Ez? Ezin da? Ligatu? Bai. Bueno, orduan, saiatuko naiz, Gaur izena eman dezaket? Bai. Eta gaur bertan has naiteke? Azitzara, ja? Baina, noski, aizke arazoa dut, ez dut ekarri arropa egokia. Zuk utziko bidazu? Ez deko guztuk ekarri berko zu, etxetik. Bueno, orduan, lehen ikusi dut daukazuela sauna, Erabil dezaket sauna? Bai. Eta, supostatzen dut, ezin daiteke larru gorritan ibili. Bai, por supuesto, baietz. Bai. Toaiagaz, bai. Ibil daiteke larru gorritan? Bai. Xe ondo. Lehenengotan, hemen egurre eta gero jongo gara, bai? Gaur Kermanek kiroldegian zer egin dezakeen eta zer ezin dezakeen egin ikusi dugu. Horrexegatik besteak beste baimena eskatzen aritu da. Adibidez, kiroldegira igandeetan etor naiteke edo kiroldegia bisita dezaket, hori bai, debekuak adierazteko honelako formulak erabiltzen ditugu. Kiroldegian ezin daiteke kaleko oinetakoekin sartu.
Eta zuk zeuk ere askotan eskatu duzu baimena, komunera joan naiteke, esaldi ospetsu horrekin, ezta? Bueno, horrez gain, orduak ere errepasatu ditu Kermanek kiroldegian. Adibidez, ze ordutatik ze ordutara dago irekita kiroldegia? Bueno, goizeko 8:00-etatik iluntzeko 9:00-etara. Baina Kerman ordu batetik ordu 2:30-etara joango da kiroldegira. Eta zuk goizetik gauera hitz egin dezakezu euskaraz. Beraz, badakizu, honekin edo harekin egin.